Edurne Azkarate, aktorea, bertxo munduan ere sartu irrutenak egin ditu horrela egiten bali badu ere. Eta, ez dira jago kontatu, Oiongo Badala, hori da Torretxeko seio zigilu bezala, eta oso tipa interesgarria eta jatorra. Hau, olatzu behu bidea, aktorea, super famatua, goenkale zuzendu zaparte lan pila bat egin ditu, Donostiarra bera, kaskokoa, zentruzentrukoa, betidanik, eta, bueno, pertsona divertigarria, jatorra, eta zaldi urdineko lankidea ere bai. ¡Aparo bata! Antzeslanak kontatzen duena da famili bat, eta famili horretan ustekabe handi bat egonda, eta amona da izenez, biloba esango dit, ama zazpi urteko mutikoa desagertu eginda. Eta horratzean dagoena da, drogan lapurketa bat egin duela, gainera trapitxatu droga horrekin, badirudi droga hori zaldia dela, eta gau, bueno, ateratzen gera, anita gu bilo horren bila. Eta gau, bidean, hainbat jende biltzen da gurera, Jon, bere lagun bat, Simon, Monipa, udaltzen izan dako tipo jatorro bat, baina berak ere asko bizitutakoa. Eta hor, gabiltza bilak eta horretan, anoski eta tamak ere ikutzen dituzte beraien bisitak, polizia eta biberei behin da berez bisitan. Eta ja beste guztia spoilerrentzat, Bai, azkenean antzeslanaren abia puntua oso sinplea da. Festa batean istripu bat gertatzen da, drogarekin zer ikusia daukana, eta engeru Carmenen biloba eta nire pertsonaia ametxen neba desagertu egiten da edo alde egiten du. Orduan, obra guztia zehar egoten da bilaketa bat, herri oso azken finean implikatzen da, zuk esan bezala, bai familia, lagunak, udaltzaingoak eta poliziak, eta azkenean irudikatu nahi da nolabait drogak ez duela bakarrik afektatzen familia bat edo ez dela zerbait gorde beharrekoa, baizik eta gizarteratu behar den zerbait edo herri osoa implikatzen duen zerbait izan daiteke. Eta ingeruak eta beharruak asako eta nerea moman hau denako horrein agertu den zaldia, ez? Horrek egiten du salto bat bezala, horrein dago zaldi urdina, gare bateko zaldiarekiko, ez? Eta baina horreko flashback bat bezala bizitzen dugu horreinean. Bilaketa horretan gaudela, hainbatetan egiten horrelako referentzi bibentziala, pertsonaietako batzuk izan zutelako bere esperientzia, zaldiaren inguruan, arrazoi ezberdinak tarteko, eta hor norra gertzen da, ba, ze pasatzen zaldiarekin, eskubeltz famatu horiek, hainbat eta hainbat gai ez zain errazak hitz egiten, eta inkluso ikerketak eta abiatu direla, eta inguruak ere badaudela horren inguruan, eta ia gaiak kasi-kasi esango dezake tabu bezala, ez joditzak egunak Euskal Herrian, ez? Azkenean zaldi urdina da itzaki bat, izena bera eguneratzeko antzezlana gertatzen delako gaur egun. Baina zaldiaren simbologia horrek lotzen gaitu ere bai iraganera. Gaur egun gertatzen da, gaur egungo droga izango litzateke zaldi urdina, baina badugu zer ikusia laurogei garren hamarkadan gertatutakoarekin, eta orduan antzezlanak bidaiatzen du gaur egunetik iraganera eta aldrebes momentu oro. Jan! Ni naiz 60 laukua. Orduan nik 80an hemen aipatzen egean garai hau topatu zitzaidan nere gaztearoa. Osea, nere 16, 15, 16, 17 eta garai hartan zan justu pilpilean zegoen gai bat. Claro, gu bizi genuen gazte baten bizitzen du moduan. Hau da danak ziren borrokak eta jaiak. Zer, borrokak eta jaiak oso zentrastuak zeuden. Manifa feminista bat zan, lehen moiz zegoen, dana zegoen hor danetara apuntatze ginen ilusio honekin. Zer, indarra honbila genuen, dan aldatu nahi genuen lako, drogak ere hor zeuden, balkola zegoen bezala, eta guri zorionez, banitopatu zaitu horietako bizira utea, ez da?
baina inguruan ikusten genituen batzuk gertuagotik, besteak urruteagotik, batzuk kalera, eta bai jende bat ikusten genuen hori heroinak, izun txikizioa ez, eta da guztian bertan ikusten zan plaza batzuk hartuta zeuzkaten, beroien galera ikusten zan, ze karo, guretzako drogako onak txarrak ez bukere hor duen informazio oso gutxi, zegoen no? Oso gutxi. Eta ikusten zan beste egan, ez da, polikinak ikusi genuen egiz gara, lehenengo pikoak hartu zituzenak, eta polikinak ikusten genuen, eta gero zira hartu zanean, da batean hori etzan, da bakarrik heroina, bezik eta seksoa, eta harreman motak, eta batean hori ikizidan, fantasmak zidanak, baina realak zidanak, jendei legiten zala, ez? Horrek hori tokatu zen bizitzia, esan edazaken izara ez da egokia, baina normaltasun oso. Esan ez dut, nik hori bizitu dela nire inguruan. Eta Donostiatzen izan berezik legu katastrofiko bat, baina bai. Baina uste nik usi bat denetanik. Eta poliziaren eskubeltzorren edo alako talakoren presentzia bete ipatu zen. Eta gu oso pertsona normala ginean, kalikumeak, eta gu ez geninean ez saltza haunditan sartutak ginelaz. Eta hori entzuten zen. Portutik iristen zala, bestetik etortzen zala, droga asko zegoen, beti dago droga, baina kaso honetan ikus ez da droga dago, ez eta nondik datorren, ez da hori entzuten zan, inungo ikerketan egin gabe. Ni adibidez, konsideratzen naiz, banaizela hori gertatu bosteko kanpainaren produktua. Azkenan guri eman diguten informazioa oso latza izan da, ez daio drogak, ez bakarrik heroinak, baina edo zen drogak eukidezaken parte positibari erreparatu, eta egur pila bat eman zaio horren daukan arriskuari, ba, laro egarren amarkadan eta laro eta amarreko hasieran gertatu zenaren ondorioz. Eta gero baita ere, ba, adin berdintxuko da dut ama, eta beti egon dira historio haiek etxean, ba, zenbat lagun edo ezagun edo ikastolako kide galdu diran heroinaren bitartez edo iesaren bitartez, eta ez dakite, nola jasotzen duzun nire bai erlegoa nola bait, ba, bai entzuten dituzun historiak eta ba, familiak eukituen bizipentatik, bai horrek eragin duen gain informazio eta esango nuke inkluso beldurraren filosofia hortan nola sartzen zaren, eta azkenean nire esperientziatik sorrarazi digutena da bildur bat, horrek ere bai ezagutza pila bat dago, baino emateko ere bildura dago, orduan ez ezagutza gueltatzen gara, ez dakit, hau, nahazte horrazte bat da, zeiatzen gara belaunaldi horietatik guztietatik ekarretako informazio guztiak egoten eta isladatzen antzaz lanean, zen azken finean droga beti dago hor eskura gari. Ongi! Bai, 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 ongi. Askotan komentatu dugu pixkat gara hermano ere badela. Bai, ze, klaro, horako estaxe residentzietan nola lan egin dugun, balkarrekin bizitzen ere egon gara. Eta horren erosketa, gafari egin, konversoa, eta horrezkutu dira jaskenean familie baten harremanak eta konfiantzak ez. Eta ja, mania txikiak ere jalkarri ere ezagutzen hasi gara. Oso, ondo, egia esan, holtza ez aparte zen, gainera zu leku ezberdinetatik batu zen aktorea gara, eta holtzan, mundatzen zara gai, ikasten duzu, baina gero ere badago txiko zati hori, humanoagoa dena edo ez dakit harremanaren beste alderdi batzuk esploratzeko aukera ere ematen duela, eta bira oso luze bat daukagu aurretik, eta honek jarretuko du aurrera, orduan oso onuragarria izaten ari da baita. Gero polita da, aktore gehienak, bueno, gustatzen dana, Oier Zezik, ez hau zituzu ikusi dituzula joan zazten, baina ez dezu beraiekin antzeztu. Ikusten durrenekin nola gusa txiki bat, nola webseria, baina hola, zago bilak ez den hula horrelako harremana erresten da, nire, eta lipusekin ikus nuen behin antzeztu, dejagukoakin ere ez, eta hortxe guztara guztara biren eta horrekorekin, Manexekin, Manexik ezagutzen duen balbe benditik, zerio batetik, aktore bezala, baina ez duen berarekin ere gontza konpartitu. Eta hori erzu nire esan, gainera ez duen ez da baina ikusi horrein artean zuzten, hola, estena, norun bai, ba, oso polita da, ez jende berria, ez zein berriarekin, baina oso harreman diferentea da ikusi, edo ez zuztu ekarrekin. Ez natu, John! Ikusi du kain geru! Non dago jidez ere? Kain geru, agua, guarrena! Non dago,
Ba, uf, nire guztiena goz asko esan ditugula, baina etorri zaitezkete gaiaren batik, hiru talde hauek sortu dute produzio potente badalako, honen inguruan bildu dira profesional asko daudelako, ez bakarriko aktoreak, baizik eta Iran saltzailea, Jason ekoizkilea, Arantzaz pedagogiko talde guzti hori Josep Arriekin, Aitz Sinuarekin, gero ere uki dugu Filip, koreografo bat eta horrela nu digula gure estenetan nola aurkeztu, eta da non stop bat. Ordu eta hogei minutukua, gaia potentea, gordinia, baina eraberan oso bizia da. Ez lan hau. Momentu dibertsigarriak ere bai, super dinamikoa, azkarra, behin baino gehiagotan ikusi nahi baduzu ere, animatzen zaituztegu. Bai, bai, nik uste motibo asko daude lan atzat lan hau ikusten joateko. Eta gero, karren artean hitz egiteko, kristoen gaia jarriko izu. Ah, bai, bai, gero, karren beti pikatuko dugu zerbait, zuekin, gazta pixka, tarra pixka, nahi duna behintzat, eta beste laguna. Eta, zeiko dugu, a ber,